Amaika gara dinamikaren eragile sustatzaileok martxan jarriko dugun solasaldi ziklo bat aurkeztuko dizuegu. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza modu transversal batean lantzea eta arlo eta sektore desberdinetatikan bi kontzeptu hauen intersekzionalitatea aztertzea du helburua. Urrengo asteazkenetikan ekainera arte 7 solasaldi jarriko ditugu martxan. Konbentzituta gaude herri eztabaidak elikatzeko eta sustatzeko unea eta momentua dela eta horretan ba komunikabideek paper garrantzitsu bat dute eta izaten ari dira ere krisi honetan. Eta horregatikan ba komunikabidei egiten ari zaten lan itzelangatikan eskerrak eman nahi dizkizuegu eta kasu honetan bereziki berriari ba ziklo hau gurekin batera ekoiztu eta zuzenean emititzeko apustua egiteagatikan. Maiatzaren 12an 11 gara plataformaekin batera mainguruan antolatuko dugu indarrean dagoen beti indarra daukan gai baten inguruan. Erabiltzeko eskubidea. Titulu esanguratsu batekin. Galeuska, Galizia, Euskal Herria, Katalunia, hiru herri erabakitzeko bidean. Zer egingo dugu gure ongizatea berreskuratu eta honetan sakontzeko? Zein eragin du burujabetza guzti honetan eta gure bizitzetan? Solasaldi hauetan aukera izango dugu galdera guzti hauei erantzuteko eta batez ere erantzun berriak batera bilatzeko. Uste dugu lehendik egiten ari zirenak ez duela balio, iraganera itzultzeak ez duela etorkizunik eta erantzun berriak batera bilatu behar ditugula. Nork erabakitzen du eta nork ez, non hartzen dira erabakiak eta nola? Salbuespen egoera honen aurrean erantzun berriak nahi baditugu, ezinbestekoa da gobernantza ereduaz ere eztabaidatzea. Buru jabetze prozesuak bete-betean eragiten du guretzat garrantzitsuak diren hainbat alorretan. Hezkuntza eta euskara, adibidez. Zenbat buru, hainbat buru gure artean, gure herrian, ezta? 11 gara solasaldiak herri bezala hausnartzeko eta akordioetara heltzeko planteatu dira. Solasaldi zikloari datorren asteazkean nahian emango digu hasiera, lehen solasaldi batekin, naziometroa, termometro eta iparrorratz. Bertan Telesforo Montzon laborategitikan eta EHU parte hartuz ikerketa taldearen lehen naziometroaren ondorioak eta emaitzak laburtuko dizkigu Arkaitz Fuiaondo, batzorri zientifikoko kideak, eta ondoren segidan Zelai Nikolasek, Xabier Barandaran, Florena Oiz eta Roberto Uriarteren arteko solasaldia gidatuko du. Martin Ugalde Kultur Parkean grabatuko dugu eta zuzenean zein nahieran ikusi ahal izango da berria.eus eta amaikagara.eus webgunean.